Gauza gutxik lasaitzen eta kontsolatzen gaituzte besarkada batek edo laztan bero batek adina. Alabaina, COVID-19 garaian, ezin dugu kontaktu fisikorik izan, hori baita birusa transmititzeko bide nagusietako bat. Horregatik kostatzen zaigu horren beste uko egitea besarkatzeari eta elkar ukitzeari. Eta ez harritzekoa, hain zuzen ere, ukimena da lehenengo zentzumena izaten duguna jaiotzen garenea, eta azkena gordetzen duguna mundua guztian. Ukimena ezinbestekoa da zaintzan, bai oinarrizko harta ematerakoan, adibidez janztean edo garbitzerakoan, komunikatzeko, zurekin nago, ez zaude bakarrik, eta baita alderdi emozionaletik ere, kontsolatzea, lasaitzea, kariñoa erakustea. Batzuetan eragin hori guztiak elkarrekin gertatzen dira, adibidez masajeetan. Alde batetik presioak eta mugimenduak eta lagundu egiten dute, baina besterik gabe larruazalaren kontra kontaktuan izateak horrek berak ere badauka eragin onuragarri bat. Horregatik ezinbestekoa da gure biziraupenerako, baita garapen kognitibo eta pertsonalerako ere. Hori ikusi zen adibidez, 80ko hamarkadan egindako ikerketa batzuetan. Errumaniako umezurtegi batzuetan izandako umeekin egin zituzten eta ume hauek ez zuten ia bat ere kontakturik izan jaio zirenetik. Urtea pasatu ahala konturatu ziren garapen kognitibo eskasa zutela eta portaerako arazoak ere izaten zituztela. Adinekoetan ere ikusi da kontaktu estuak eta harreman estua dauzkaten adinekoek bizi itxaropen luzeagoa dutela bakardadean bizi direnek baino. Alderdi fisiologikoetik berriz, ikusi dute kontaktu fisikoak jaisten dula bihotz taupaden maiztasuna, baita ere presio arteriala eta horrekin batera kortisol hormonaren maila. Horiek guztiak estresarekin lotzen dira. Eta aldi berean askatzen du oxitozina eta horri deitzen zaio maitasunaren hormona hain justu. Azken urte hauetan garapen teknologikoek lortu dute ukimena galdu zuten pertsonek berreskuratzea txaplata elektronikoen bitartez. Txaplata hauek ingurumeneko seinalea jasotzen dituzte eta seinale elektriko bihurtzen dute eta nerbio sistemara transmititzen diote eta handik garunera. Alabaina ez dugu lortu dugun modurik ordezkatzeko COVID-19ak ukatzen dizkigun besarkadak eta laztanak. Ea lehen berreskuratzen ditugun.